Nik uste dut jaso behar dugula herri mandatu bat, eta herri mandatu hori adieraziko da hurrengo legebiltzarrean, eta izango da gehiengo abertzalea eta ezkerrekoa. Egongo da gehiengo oso zabal bat abertzale oso beranista, eta egongo da gehiengo oso bat baita ere ezker joerako. Ez. Horren gainean ereki behar da herri proiektu bat, sendoa, epe ertain luzeko ikuspegia izango duena, eta behar dugu politika bat herri proiektu hori garatzeko, ez. Beraz, hori da behar dugun akordio handia nolabait. Hortarako behar da beste politika bat, kooperaziozko politika bat, ze hori egin behar da desberdinen artean. Eragile politiko nagusien artean desberdintasuna daude, hori nabarmena da. Baina herri hau ezin daiteke gobernatu gehien gozoz, ez da ere koalizio baztertzaileen bidez. Adibidez, Gipuzkoan egin den bezala, edo Gasteizen egin den. Zergaitik horrek ez duelako egonkortasuna bermatzen. Eta herri proiektu horrek epe ertain luzeko ikuspegia izan behar duen herri proiektu horrek behar du egonkortasuna. Zer behar ditugu politika publikoak denboran mantenduko direnak, iraunkorrak izango eta koherenteak izango direnak denbora. Beraz, horretarako aldaketa behar da gobernugintzan eta politika ulertzeko moduan. Paso eman behar diogu politika gintza batik kooperaziozkoa dena eta ez baztertzaia. Bueno, egon eta behin, dara matzagu, iru lege gintzaldi, bueltaka, rotonda batean, estatus politikoari dagokionez. Eta azkenengo urtetan, EAJ-ak berak esan du, momentu hau aprobetxatu behar zela, jauzi baten bateko, Sánchezen bigarren gobernu baten lehen momentuak aprobetxatu behar zela. Hori zela momentu egokia, ez? Herri ariketa bat egiteko. Eta momentu hori iritsi da. Eta orain dauka aukera, leiho bat ireki da, estatuan, lehen aldiz, gobernu buru batek, Espainian esan du, ba, auzi honi heldu zaiola, eta ez da bai demokratiko bat egiteko momentua dela, eta beraz, lehenengo eta behin, euskaldunok, euskal eragiok, euskal alderdi politikok, ba, bat etorri behar gara, Madrilen aurkeztuko dugun estatus politikoaren inguruan. Ba, daukagu oinarri eta printzipioen inguruko adostasun bat, aski definitua, hori berrartu behar da, lehen hiru hilabetekoan, eta idatzi behar da estatus politiko berri bat. Eta horrekin joan behar gara Madrilera ahots bakarrarekin, interlokuzio bakarrarekin, herri interlokuzio batekin parte hartzeko estatu mailako eztabaida politiko horretan. Nik uste dut hurrengo bi urteak horretarako aprobetxatu behar dira. Eta gure ambizio nazionala izan behar dela, hain zuzen, estatus politiko berri bat definitzea, herri gisa adostasun bat eskuratzea eta herri gisa defendatzea estatus politiko hori Madrilen.